Nik uste dut sortea dugula bizigaren herrian bizitzagatik, uste dut gizartea nahiko sensibilizatua eta kontzientzia aldetik, bueno, berdintasunaren aldeko kontzientziazioa ere oso handia dela, ez? Eta hori aberasgarria da gizartearentzat, instituzioarentzat eta danontzat, ez? Lehen aipatu dudan bezala, berdintasunerako legearen ebaluazioa duela gutxi aurkeztu dugu, eta hor argi azaltzen da, agertzen da, ikusten da, gure gizartea kontzientziatu eta sensibilizatua dagoela, eta hori benetan lagungarria da, bene behar den eraldaketa lortu alizateko. Uste dut erakundeak bakarrik, edo emakunde bezalako erakundeak bakarrik, naiz eta izugarrizko lana egin, denporan zehar mantendu den instituzio bat izan eta hainbat proiektu martxan jarri urteetan zehar, hori ez da, hori bakarrik ez da nahikoa, ez? Euskadi mailan uste dut zerbait lortu baldin bada, izan da, mugimendu feminista horre gondalako, gizartea gero eta kontzientziatuago eta sensibilizatuago dagoelako, uste dut danok bultzatu behar dugula, bakoitzak bere gure eremutik bultzatu behar dugula, helburu hori lortzeko, ez?